Ordenagailuan gordetako irudiei, irudiak lantzeko programa baten bitartez, tamaina edota kolore sakonera aldadakieke baita beste artxibo formatu bihurtu ere. Batzuetan, artxibo baten tamaina aldatu behar izaten dugu. Dela posta elektronikoz bidaltzeko ahondiegia delako, dela irudiaren koloreko purua ahonditu nahi dugulako. Ikus dezagun zer egin behar dugun kasu bakoitzean. Archibo baten tamaina aldatu nahi dugun bakoitzean, irudia lantzeko programan, irudiaren tamaina funtzioa erabili behar dugu. Leioa ireki eta gero, altueraren eta zabaleraren balioak idatziko ditugu dagokien kutsatiletan eta ados klikatuko dugu. Irudiak agindutako tamaina hartuko du. Baina kontuan hartu behar dugu, artxibo berria jatorrizkoa baino handiagoa bada, irudi berriaren kalitatea eskasagoa izango dela. Artxiboaren formatua ere alda daiteke. Horretarako aski da artxiboaren izena agertzen duen kutsatilan klikatzea eta agertzen diren artxiboetatik gustukoena aukeratzea. Dagoeneko badakigu artxibo formatu bakoitzak bere kolore kopurua daukala. Orduan, zer egin behar dugu bi irudi bi formatutan kombinatu nahi ditugunean? Ba, kolore gutxien duen irudia, kolore gehien eskaintzen duen formatura aldatu. Egia esateko, irudi berria berdin berdina da. Bakarrik, kolore gehiago izateko aukera eman diogu. Hori dela eta, beste irudi batekin nahazteko aukera izango dugu. Biekin, irudi berri bat lortzeko. Irudi bat lantzen hasi aurretik, galerarik ez duen formatu batean gordetzea komeni da. TIF formatuan esaterako. Izan ere, galera formatu batean gordetzen baduzue, JPEG formatuan esaterako, jakizue, irudi horri aldaketak egin eta gordetzen duzuen bakoitzean, galerak izango dituela. Irudi digitalek makina bat erabilera izan dezakete. Horregatik, irudia lantzen hasi aurretik zertan erabiliko dugun jakitea komeni da. Horrela, irudia gordetzeko zer artxibo formatu komeni zaion jakingo dugu. Irudi digitala gutun baten goiburuan edo ohar zerrenda baten hasieran jartzea bada gure xedea grisen eskalara bihurtzea izango litzateke aukerarik onena. Gainera, bihurtze horrek distira eta kontrastea hobeto zehazteko aukera emango digu. Eta irudiak marrazki erraz bat jasotzen badu, bit bateko irudi bilaka dezakegula ere, ez dugu hastu behar. Irudi digitalak tamaina ertain eta txikiko argazki paperera aldatzeko, TIF eta IOTAPEK formatuak aproposak dira. Baina editatzen eta imprimatzen bazabiltzate, ez aztu, TIF formatuak ez daukala galerarik. Irudi digitalak pantaila batean edo monitore batean ikus nahi baditugu, edo zein archivo formatu erabil dezakegu. Gure irudi digitalak internet sarean eskegitzeko, JPEG formatua da aukerarik onena. Hori bai, ez duzuea aztu behar, GIF artxiboek ondo gardenak lortzeko aukera eskaintzen dutela